Munduko hainbat txokotatik gatoz. Errealitate ezberdinetatik. Eta hizkuntza ezberdinetan mintzo. Hizkuntza gutxituak. Hizkuntza gutxituen biziraupenerako gakoa belaunaldi berriek bizi berritu nahi izatea da. Asko gara munduko geure txokotik gure hizkuntzen alde lanean ari garenak, eta horrek batzen gaitu. 2023ko uztailaren 17-tiko 21era, Gasteizen, Euskal Herrian, hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen 4. topaketa antolatuko da. IGA, 5 egun, 70 bat gazte, hizkuntzak nola bizi berritzen diren ikasiko dugu, gure egunerokorako baliagarriak diren tailerrak egin, elkarlanean aritzeko proiektuak sortuko ditugu, elkarrekin ondo pasatzeko dinamikak, kontzertuak eta askoz gehiago. Asko gara. Basatoz? Yo olaraya edo aldriz ziletinli Asen Otondo eta Tocado Kirjilme Yo olaraya liga edo aldriz ziletinli Beyin manaptırmen Хигд табагдантай олзын Мен качы вердим Сен бүгдөрө оролцый таахтай Жа Макарени хиги